eta ongi etorri Lezoko musikatua bertsosarik eta musikatuaren 3. edizio honetako lehenengo kanporaketara. Eta saioarekin hasi bainoren, eskerrak eman nahiko genizkioke Piztu Lezori, ekimen zoragarri hau 3. ez antolatzeagatik, Iñeru Tabernari, espazio hotzeagatik eta zari osoak izatzeagatik, Ekane lantaldeari beldurtzen duen arreta bertsunasunagatik, Mairiri eta Oianari gaiak eta fintzen lagundu dugutela bako, bertsolari eta musikari gure proposamenari itxuitxuran baietz esateagatik eta nola ez zuei beste uste betez gutxik ez egiteagatik. Eskerrik asko dut. Gaur kantatuko duten 4 bertsolaritatik 2 pasako dira azaroaren 28an Txerrimuñon egingo den finalera eta hurrengo ostiralean Ibaiondon jokatuko den kanporaketako beste 2. Gaur kantuan arituko diren bertsolariak aurkeztuko dizkizuet. Nire ezkerretik hasita Libe Goenaga, Aitor Etxebarria Zarraga, Miren Artetxe, eta Elgantzu Igoate, eta musikoan berriz, Lau eta Arte. Eta aurkeztuko hasteko beti bezala bertsolariei haien agurra kantatzeko eskatuko diogu. Zuen alturan badago Gabon saiatuko gara Gauza ezpada asko aldatzen Zuek ematen diguzuen Infidia kontrolatzen Egun bi aukera ziren Futbolaren zalaparta edo justu loak hartu aurreko sehaska kanta. Oroitzen diren bertzoak, barreak ta begirada. Ez da aurkirik denentzat, ta taberna bete-bete, guzutik gauden artean, lau eseri zaitezkete. Eta gu hariko gira, nahi duzuen bezala, Ainoa altxatu eta berak agindu dezala. Lehenengo ariketarako mesedez altxatu Libe eta Aitor. Sarreran aipatu dute bezala motibo 2 zeuden gaur Tinerura etortzeko.
9etan gizonezkoen futbola telebistan, Elche Realaren kontra, eta 10etan musikatu. Azken urteetan, arrakasta izan duen bertso saio sariketak. Biok etorri zarete, 9etan, Libe Realeko kamiseta jantzita. Eta Aitor, zerbait afaldu eta saioa ondo ikusteko lekua hartzera. 10 dira eta telebista itzali dute. Kexaka dago Libe, bigarren zatia ikusi nahi duela esaten. Aitor, zuk Liberen gana joatea erabakitzen duzu, musikatua ikustera gelditzeko 11 arrazoi dituela esaten. Zuk erabaki zenbateko energia daukazu. Beraz, motibo bizteuden gaur tinerura etortzeko, batetik Realaren partidua 9etan, Reala Elcheren kontra, eta bestea musikatua ikustera etortzen. Libe Realeko kamiseta jantzita etorri da Reala ikusteko asmoz, eta Aitor berriz musikatua ikusten. Zabiltz edozein partidak doaz ia egunero. Izan leike edozein, nik gura nuken bertzoan jaia, gure taberna hontan erein. Ez dakit zein dan aurrerantzean, ta defendatzen duzun zein. Futbola dago ia egunero, ta bertzoak urtean behin. Txapelketa bat badu bere boterea.
nabil silaba utzi ta egitea gaur lagun. Lau bertzolari datoz gugana, onak direla demagun. Sasoia duzu futbola utzi eta ikasi dezazu. Ikonak diren edo ez diren egin dezaket batuda. Nahiz ta sentitzen duten benetan lantzen dutela kultura. Bertso saio bat Euskal Herrian izan daiteke ohitura. Baina futbolak astero jende askoz gehiago moitzen du bat. Jentea zer dan pentsatzen gabiz ta kontua behar bada. Hemen lagunak hurbiltzen dira egun hontan bertzotara. Gura badozuz gaurko egunez 3 puntuak atara. Utzi taberna bertsoarita, joan zaitezan oetara. Joango nintzake sarrera pixkat merkeago baliz noski. Baina prezio berdina dira sarrera ta esparoski. Nik kamiseta jartzean ez dut bertxotan bezain bat oski. Da gogoratu naiz urrun dagon, lezo kasik da Donosti. Orduan hartu dozu gaur ere, behar beste ez usteko. Nik ere eman gura nituzke, hemen hainbat tupusteko. Ehundaka lagun datoz bertzora, ez duzu baina usteko. Dana kanpora joango garenik, zuk futbola ikusteko. Urtean behin bertsoak biltzen ditu magina txotxolo. Ilustre uste eta haientzat buruan nahiko kokoloz. Gu pozik gaude indar gorrikin, loro
Tegantzu, biak ume zinetenetik ezagutzen duzu elkar, eta biok ikasi duzu hezkuntza publikoan. Eta orokorrean, bizitzako arlo guztietan, zerbitzu publikoen defendatzaile sortxoa zarete. Bikotea zarete, eta 2 urteko haurra daukazue. Eta erabakitzen ari zarete, Lezoko zein ikastetxera eraman. Miren, zuk orain arte ez duzu pentsatu ere egin eskola publikoa ez den beste aukerarik aztertuko zenutenik. Espreski zuen ideiekin gehien bat datorren aukera delako, baina gaur etorri zaizu irantzu, ikastolaren aldeko diskurtsoarekin. Eta besteak beste, aurrak babesteko eta hezteko pedagogia honena dukatela, euskaraz hezteko testu ingurua proposa dela esanez, eta bertan zaudete ez da bera. Txamaten dit elkarrizketa hau izate hutsak ere. Iritzi soil bat izanen zena, zergatik bihurtu kolpe. Jentsanik usu irakurtzen dut, eta hain bitxia ote. Publikoaren kontra joan dira, hemen zenbait solte. Ongi ez dakit zergatik baina, guztiek hori diote. Aurrak eskolan eduki gabe, berdintasuna aldarri. Jokabidea ez ote zaizu, zuri egiten harrigarri. Konfiantza bat eman genion duela 6 urte elkarri. Taurrak seguru nahi badituzu, ez munduntara ekarri. Zalantzak berak bere huts batzuk zekarzkela jakinez, atzera soin eta gabiltza sinetsi naita ezinez. Piskat pentsatu eta alere, ejazu naiz izan minez. Gure kasuan bere fruituak eman ote dituzine.
Zeba 0-0. Oain etorri Laurek mesedez, koplatan aritzeko. Zuen Laurok pixukidea zeratu, lagun mina, baina bakoitzak antolatzeko era desberdin baduka. Libe, zuri dena txukun eta excelak esaten dizunan arabera, gustatzen zaizu dena egitea. Aitor, zuk uste duzu denontzat hoberena bakoitzak berea egitea dela. Miren, zuk etxeko lanak egite dituzu, baina nahezunean eta nahezunera egitea gustatzen zaizu. Eta irantzun, zuk ez duzu denbora gehiagin pasatzen etxean eta ez duzu uste antolakuntza arazorik duzuenik. Hilabeteroko pixuko bileratxoan zaudete. Bale, orduan pixukia dia Lauro. Libe gustatzaio egitea dena txukun eta dena estelak markatzioen arabera egitea. Aitorrek uste dut denentzat hoberena dela bakoitzak berea egitea. Mirenek egiten ditu etxeko lana, baina bere erara eta berak nahi duenean, eta irantzuk ez du denbora gehiagin pasatzen etxean eta ez du uste antolakuntza arazorik daukatenik. Etxeko hilabeteroko bileran daude. Etxetik kanpo edo nahi dena, bale ideia aparta, baina nork Kristo utzi berri du, komuneko kakamarka. Libe joan data beste danok, ordoa doña perfecta, Excel batean diseinatu du, bihur gaitezan gu sekta. Ni pertsona oso desberdina naiz, energia jai edo low, bai eta fregona eta erratzak eta trapuak go with the flow. Goizean gosaria utzi dut sukaldean lamenean, ta dena berriz garbitua zen gauez heldu naizenean. Gaualdean bai etorri da ta hor utzi ditu patatak, nere burua estzen denaren gaur ematen du hartata. Eta miren guri begiraka, bere flow hori tarteko, baina esan nahi duen agendun, norbaitek egin da hobeto. Egia esan bestek garbitzen, badute aizu nahiago, azken aldian konstante xamar, low fase batean nago. Excel taula bat egin behar da jadugunaren antzeko, Liberen humore txarrak ere egunetan banatzeko. Biologia ikasle miren nabaritzen da begira, duela biasteko baso hoietan jada larbak hasi dira. Eta irantzu beti parrandan eta etxean labela, oraindik ere ustetan dago guraso egin bizi dela. Biologia jakiteaz gain, forense lanetan dakit, 3 aste direla
Ostegunean datoz nere klaseko guztiak. Ba Aitor ere zure antzera atzo ibili zen festan. Bakoitzak bere, ta bere kondoiak bertan. Batzutan hori ere egin behar da denok gabiltza jotake. Eskerrak ezberdinak garela, aspertu egingo ginake. Zure lagunak ostegunean joplana zoa da berez, ni afarira agertuko naiz, igual bai eta igual ez. Naiz da kostata hemen nabilen, ta igual ezin sinetxi, zuek utzi nere eskudena, ta garbituko dut etzi. Burukarratu omen naiz eta beti aitzakien bila, baina aizuen konbibentzia ere ez da biribila. Bakoitzak berea egitea, izango badugu arau, ni ere larba bihurtuko naiz, ta Mirenek zainduko nau. Igual Hawaien egongo zaizu Aitor harrezkero Miren, bat etzi eta bestea atzo pixukidek karpe dien. Baina senditu nahi badugu denek etxean bezala, berriz antolatu behar dugu abendurako etzela. Vale, orain hurbildu zaitezte mesedez Libe eta Miren. Libe eta Miren, harremana moztu berri duzuen bikotea zarete, nahiko modu txarrean gainera. Eta moztu zenutenetik ez dezu elkarri ikusi. Libe, urte osoa pasa dezu zineman estrenatzekoa zen film bat, elkarrekin ikusi behar zenutela esan eta esan, Mirenek ilusio gehiegirik egiten ez ziola adierazi zizun arren. Zuek harremana moztu eta gutxira estreinatu da filma, eta hara non, topatu zareten estreinaldi egunean bakoitza bere lagunekin zineman. Bale, Libek eta Mirenek duela gutxi utzi dute harremana, nahiko era txarrean,
Eta Libek urte osoa pasatu du, zineman estreinatzeko zen film bat, elkarrekin ikusi behar zutela esan, eta Mireni ez zion ilusiorik egiten, baina harremana moztu dute eta ara non estreina aldian topatu direla horiek. Ikusi nahian neukan jone batzuetan, baina inoiz ez zeunden hortako prest bertan. Zineman topatugu ara bueltan, azkar bihurtu zaigu larba tximeletan. Indirekta ulertzeko izan behar duzu gai, gure betiko ohe eta betiko mai. Esan nahi nizuna zen oraingoan lasai, beti ez nuela nahi ta batzuetan bai. Ez eidazu kontatu alakorik miren, harremana berezen eta gure biren. Orain laguna zera Klaudiaren elien, ez dakizu barrua ze triste jarri den. Bai, orain daukat lagun talde oparoa, nik botan izunetik zuri hor dagoa. Esan behar dizut izten ez baduta hoa, zara joneren aizpa baino pegajosagoa. Neska mundiala, ze xalada den aizpata ez da petrala. Nik zineman ikusi zaitut ekstra bezala, eta bertan zeneukan ahoa zabala. Ahoa zabal daukat da belarri finan, da antzematen zaizu naia eta ezinan. Ikusi nire alboko neska atsegina, gustatzen ote zaizu olso ez da herrina. Olso estarinena ez dizut ulertu, ni zure estaren nintzen da egin naiz lertu. Ez dauzkat estarrian mesedez aztertu, zergatik ezin ginen batera agertu. Azaldu gintezken gu antzoki erdira, eta batera egin gure azken bira. Baina jadanik nago aurrera begira, ta gure kredituak ja azaldu dira. Eta orain etortzen zaitu eta Bueno, ez dakit enteatu zarren, baino gaur uretaratu dute San Juan baleontzia. 16. mendean Kanadan ondoratu zenaren erreplika. Albaola itsas kultur faktoriaren lanak azken fasean sartu dira eta 2027ko udan, 2027ko udan Kanadara bidaiatzea espero dute. Aitor, honako iragarki hau ikusi duzu interneten.
barco ballenero del siglo XVI busca cocinero para travesía por el Atlántico. Durante 2 meses entre Pasajes y Terranova. El reto es hacerlo sin gas, ni vitrocerámica, ni frigorífico. Dudarik gabe izena ematea erabaki duzu. Irantzu, San Juan Baleontziko kapitaina zara. Gaur elkartu zarete lan elkarrizketa egiteko asmoz. Bale, beraz, gaur uretaratu dute San Juan Baleontzia eta Aitorrek topatu du interneten iragarki bat esatezuena, behar dutela sukaldaria ternuara joateko, baina garai hartan 16. mendean kozinatzen zen gisa. Aitorrek izena eman du lan elkarrizketan eta Irantzu da kapitaina. Nenbilen zalantzan, baina Terranova bat jarri ezkero martxan, zu mastil gixan jarri eta mastil trazan arraina egingo da, buru gainean plantxan arraina egingo da. Jantziak prestatzeko 11 eskulan, zuk sukaldean ongi inbeak duzulan, eman albezain guti sobera sekulan, argal agertu behar naiz pelikulan, argal agertu behar naiz pelikulan. Ardo botila bata, 3 lata hartu, ta gero kapitaina txoko bortan sartu, ezin zaitu barkuan inork aguantatu, nik sukaldatuko dut, baina ez kantatu, nik sukaldatuko dut, baina ez kantatu. Bilintzita balantza, ona eta ara, botako dugu zenbait, irrita algara, ta pentsatuko duzu, iritsiz bertara, bakoitza bere baina, ternua bat gara, bakoitza bere baina, ternua bat gara. Peskanoban txaketa jartzeko beharri,
ezer txarrik, pelikulan ez eida, faltako izarrik, salbabidazak daude, beretzat bakarrik, salbabidazak daude, beretzat bakarrik. Orain etorri laurok mesedez, eta puntu erantzuna jarriko dizkiozue elkarri libre. Lehen da bizi liberi gure bana, gero aitorri, gero mireni eta bukatzeko erantzuna. Plan hobea ez alzen gaur futbolarena. Bai hemen egoteak ematen dit pena. Hau da bertso zaleak daraman kondena. Entzun behar izatea bertsolari pelma. Danorengatik esan duzu pelmarena. Ba miren zuregatik esan dut nik dena. Badakit zaitugula hemengo onena, baina ikusiko da horren ondorena. Noiz berritu zenuen etxeko ekstela, Ba egia esan ez da pila bat hau dela. Nik ordenean merezi behar nun eskela. Armi armaz beteta daukat nere gela. Maiz ibiltzen alzira lezotak artean. keba hobeto nabil beti apartean. Naiz eta lotu nauten gaur euren katean, pozik nago tragoak iraun bitartean. Lautan ordenatuena fijo zuzarela. Ez pentsatu dudarik egin litekela, ikusi nahiko nuke gaur hiruron gela, ni hobeto bizi naiz hortatik bestela. Bai purdian mantxaba daukazu atzean.
zenuen ni hor jezartzean, baina naiz ibiliko halako trantzean, garbituko etxera gero ailegatzean. Gubiek ikastolan ginuen ikasi. Hamarkada lehenago nintzen berez hasi. Ez belaunaldi biak zuk hemen hasi. Zure guraso izan nintekeen kasi. Zur asko kantatzen alduzu bertzotan, Batzuk joaten dira gaur bezalakotan, itxura egiten dut berez naizen tontan, eta egia esan da saiatzen naiz hortan. Gezurra esaten saiau, plana ez da txarra. Egia da fallatu dezaken bakarra. Memoria jadaukat kamutsa baldarra. Gezurra gogoratu hori da beharra. hemen prestatu leike baita ere silaba. Gustora hartuko nuke izan balitz ala. Atzetik daramagu dakarren itzala. Gaurkoan bakoitzak kontuak atera ditzala. Buruz burukoa zeinekin nahi dezu. Ez nuke nahi neore joateak esu, baina mirenen alde nere mila mezu. Eta ala saiatzen segi dezakezu. Pelota izan da baina mil esker alere. Nahiko nuke ari izan aizu bezain trebe. Baduzu hainbeste
hainbeste botere, denei inen liguke, zureak mesede. Bale, orain etorri mesedez, Libe eta Iran. Bueno, Libe, 30 urte dituzu, independizatu berri zara, baina halere gurasoek tuperrak eramaten dizkizute astero etxera. Ondo etortzen zaizkizun arren, zuk ez dituzu tuper horiek onartu nahi, independizatu bazara gauza guztietarako independizatu zarela esaten diezulako gurasoei. Astelena da eta etxeko timbrea jo dizu Irantzu amak, poltsa bete tuperrekin dator. Bale, beraz, Libeko 30 urte ditu, independizatu berri da, etxetik joan da, eta gurasoek tuperrak ematen dizkiote astero etxera. Ondo etortzen zaizkio, baina, esaten du, ez dituela behar, independizatu bada, horrek dakarren guztiarekin independizatu delako, astelena da, eta Irantzu ama etorri zaio tuperrekin etxera. Hemen nirekin dakar ohitura zaharra, badut nere
Ikeakoak askoz goxoak dira. Ikeakoak askoz goxoak dira. Hemen ate augean gabiltz eleketan, ez nauzu sagarazi nahi zure geletan, baina enaiz egonen unekin penetan, dena prestatu dizut diotsut benetan. Asteuntako menua Excel untan bertan. Asteuntako menua Excel untan bertan. Kuadro bat izango da horrela astea, nahiago nuke izan aukeran gaztea, askea. Badakit ni naizela pixkat desastrea, txerri muñon bizi naiz ez da erbestea. Ama moztu ezazu jazilgorestea. Ama moztu ezazu jazilgorestea. Oraindik atzo arte besoetan lotan, ta orain lotura dena jarri nahi kolokan. Ez gehiegik tiratu gure arteko sokan, ze hasi nahi baduzu batera borrokan. Bazkaltzera ez zaitez jin igande hontan. Bazkaltzera ez zaitez jin igande hontan. Ez nabigani orain oi egin tipoan, ondo nago nire oetzar trinkoan. Naiz eta maiz kantatu zuri lirikoan, ja ez zaite etorri hementxe kitoan. Zure argazki bat den frigorifikoan. Zure argazki bat den frigorifikoan. Azken ofiziorako mesetu Aitor eta Miren. Bueno, zuek Lezoko Gazte Asanbladaren iragana eta oraina zarete. Miren zu iragana eta Aitor oraina. Justu duela urte bete egin zenuten Lezoko Gazte Asanbladaren 10. urteurrenaren festa. Mugarri izan zen festa hori, izan ere, Mirenek eta ordura... Mugarri izan zen festa hori, izan ere Mirenek eta ordura arteko kideek ardurak utzi eta geroztik zuek, Aitor, hartu duzue asanbladaren lekukoa. Aitor, beldurrez hartu zenuten errelebo aldaketa hori. Ze ikuste zenuten, aurreko belaunalditakoek 10 urte pasa zituztela kexatzen, ezinean, marmarka, edo zer antolatzea zaila zela esaten. Baina izu urtebete pasada, eta uste baino askoz ere errezagoa egin zaizuen errelebo aldaketa. Uste baino askoz ere gauza gehiago antolatu dituzuen.
Eta Mirelek eta lagunek 10 urtean lortutakoa eta egindakoa baino askoz ere gehiago egin duzue zuek urte bakarrean. Aitor, gaur asteroko asanbladaren ondorengo tragoan Mirenekin eta orduko asanblada kideekin egin duzue topo eta zuek urte honetan lortutakoaz harro irri egin diozue. Beraz, Miren eta Aitor lezoko gazte asanbladaren iragana eta oraina dira, eta iraganean 10 urtean zehar egindakoa lortu dute lekuko hartu dutenek urte bakarrean egitea, eta marmarka eta kexuka aritzen ziren orduan, eta orain irrika egin dute. Kontzienteak ginen geneukan erronkaz, baina hasi ginenak lehengoen bronkaz. Gaur asanblada joan da ta jabetu ontaz, osteko zerbeza hau tasmoak dekotaz. Zuek lasai etorri bataitak kontaz. Eta ustekabean joan da markada, ta zer egin duzue hiru asanblada. Ortografiak atxez lauzpabost pintada, ta ez zaitez harrotu orain kamarada. Zaila ez da egitea, ondo egitea. Enaz ni eroriko zure ernegura, zuen 10 urteak heldurik negura. Kontzertu ta ekitaldi hau hori ta ura, ta alan eta guztiz amatxo kexu da. Ez dugulako egiten beraien modura. Guk ibili genuen hain nahikoa neke, ta zuek helbururik ez duzue bete. Txapuzeroak eta alferrak zarete, eta txapuza maila asko saiatzeke. Kumuzuloko kostran neurtu daiteke. Kostrak kendu ditzagun enezen bat neke, gaur egun kontzertu bat ez da irteten merke. Lehen dana amenazu eta egiteke, baina zure iragana daukazu hor menpe. Dana txapuza baina gaur bemen zaudete.
Fisikoen katxeaz zarete laneka, ez omen zen gaztetxe hau zuentzat meka, bion ikuspegia hain desberdina ez da, zuere purrustadaka hasita zaudeta. Urtebete lanean da gauza normala, dana eginda balego guretzat ojala, baina iraultza berriak ona heldu ala, egin eta kejatu aldugun bezala, eske nolako zura alako ez bada. Enborrari hasitan gaur aizkoraz bota, hortik irten daiteke hainbat ezpalmota, baina ez dezagun asko tenkatu gaur soka, tori basoa eta kaina on bat bota, barrakoa mobilai begirada bota. Bueno, eta ja saioan amaierara iritsi gehiagia eta bakarkako ariketekin. Hasiko gara. Hasteko etorri libe mesedez. Hau da zure gaia. Etxera iritsi zara eta huts-hutsik dago. Etxera iritsi zara eta huts-hutsik dago.
dio zure gaiak. Ez dizu begiratu ere egin, baina dena esan dizu. Ez dizu begiratu ere egin, baina dena esan dizu. Begin orduko sarturik asanbladara herri txikietan deno bagoaz militantziara danalitzak zoritxarrean alalda eta sartu nintzenetik urte bat joan da jada ama begira hasi da pasa ostean komuneko kaka eta bestelako amargada gaztea kritikatzea zarra egitea da gaztea kritikatzea zarra egitea da. Bere ikusten ditugu badirela aski problema eta egungo garaia pasatakoa ez dena eta sinetsita gaude bide honean gaudena naizta zuei iruditu modernoegi eta pelma lanean segiko dugu hurrengo urteetan barrena
hogeigarren urteurrena, batera ospa dezagun, hogeigarren urteurrena. Orain etorri mesedez, nire. Eta hau da zure gai. Goiza da, esnatu berri zara, baina ez duzu ezer gogoratzen. Goiza da, esnatu berri zara, baina ez duzu ezer gogoratzen. Atzo afaria izan genuen, afaltzen lauko ardo, gero tabernan segi genuen, ta gintonikak oparo. Gaua luzea izan zen nonbait, dena dantza, dena trago, karteran 0 euro dauzkata, ibili ginen luzaro. Ez dut deus ere oroitzen eta oroitzea nuke nahiago, ta orain izarak zabal-zabalik, tan astuta zeharo. Parranda dantzan, ta orain resaka, latzagoa dut akabo, eta ondora begiratu dut, baina ez bakarrik nago. Ta hemen gauez gertatu dena, ez da bakarrik parranda, kulero gabe nago ohean, hankazabalik etzanda. Ta ikusiz horko blandi blumantxa, gauez gainditu dut langa, masturbazioan nahi zaila izan, trago gehiegi edanda. Nunbait gauean ibili nintzen, suabe eta dinbidan pena da ezertaz ez oroitzea, zenun baitona izan da.
bakarkako gaia. Ia iritsi zara, baina ez duzu indarrik. Ia iritsi zara, baina ez duzu indarrik. Psikologoarekin ja, 100 saio urte batean, nunbait lotuan nintzenez, ene damuen katean, aspaldi gelditu nintzen, gure etxetik apartean, esplotatu ginuenez, aita ta nere artean, ta erraiten zidan berriz, nere barneko partean, hitz egin behar duzue, egon zaitezten bakean, hitz egin behar duzue, egon zaitezten bakean, hemen daramat ordu bat, bere etxeko atean. Nere aldetik egin dut, aski lanketa zabala, hemen utzi dut dirua, denbora eta azala, ta alere hemen nago, berriz ume bat bezala, bera ere irits ziteken, nere ganaino ez ala, paper bat hartu dut eta
dira gaurko saiotik, azaroaren 28ko bertsio saiora, finalera pasako diren 2 bertsolari. Libe eta Mirea. Gogoratu hurrengo astean izango dela bigarren kanporaketa, Ibai Ondon, han elkartuko gara, eta eskerrik asko berriz ere parte hartzaileei, entzulei eta bertsolarien agurrekin. Eskatuko dugu, eskerrik asko. Oain dator kursilada, badator txokolatea. Nora ez nintzen bajoango, zuek seilokin batea. Bertso musikatutan, galduz virginitatea. Pila bat eskertzen da, aukera hau ematea. Pila bat eskertzen da, aukera hau ematea. Batzutan kosta egiten zaigu tonuan jartzea. Kirolarien gixan gaunik daramat trantzea. Baina berdin gozatu dut aurrea zein atzea. Berdin plazer bat da zuei kantatzea. Berdin plazer bat da zuei kantatzea. Jo Ainhoa ze ondo gai jartzailean papera. Ze ondo entzutea bi artista hauek batera. Publikoa ere bikain goazen dena esatera. Aitortu dezagun hau ezin zen gaizki atera. Aitortu dezagun hau ezin zen gaizki atera. Elkartzea bera da ospatzeko zergatia. Irinek eta nigar bakoitzak bere zatia. Bakarkakoak nola eman didan aitzakia. Hemen dago funtsean behar dugun terapia. Hemen dago funtsean behar dugun terapia. Brindo por su eta por Ainhoa Salaberria. Brindo por Kontzejalta, kulturteknika berria. Pues gera la reala, naiz den gauza igerria. Lezo ez dakit piztu den, baina piztu da herria. Lezo ez dakit piztu den, baina piztu da herria.
Eskertu nahi nituzke ari diren hainbat lagun, gaitan dena prestatzen musikan direnak jardun. Aspaldi partez pozik ta goxo kanta dezagun. Aspaldi partez pozik ta goxo kanta dezagun.